Kaixo, lehenengo eta behin neure burua aurkeztuko dut. Terese Mendiguren irakaslea naiz, eta Iratia Agri Azkuenaga eta Inigo Marauri irakasleekin batera, kazetaritza saiekoak gara hirurak, ikastaro hau proposatzen dizuegu. Informazio lokuzioa izeneko ikastaro honetan, ahotsa nola sortzen den ezagutuko dugu, bai eta hura informazio komunikabideen testuinguruan ahalik eta ondoen aplikatzeko modua ere. Horretarako beharrezkoa izango da ahotsaren ekoizpen prozesuari haren ezaugarriei eta prosodiari buruzko kontzeptu teoriko batzuetan sakontzea. Gainera, ariketa praktiko batzuk proposatzen dira. Funtsean, ikastaro honetan lantzen den lehen gaia ahotsa da. Entzulearekin eta ikuslearekin komunikatzeko azken helburua lortu behar da, izan ere, irrati eta telebistako albisteen testuinguruan lokuzioa ezartzen da komunikazio prozesu osoaren une giltzarri gisa. Igorlea eta hartzailea kontaktuan dauden une bakarra da. Ikastaro honen helburua ikasleek ahozko hizkuntzaren bidez, mezu bat modu egokian helarazteko gaitasuna garatzea da. Horrela, bere adierazpen gaitasunak indartu ahal izango ditu, audientziarekin konektatzeko eta informazioa transmititzean interesa pizteko. Gainera, ahotsaren eta lokuzioaren inguruko funtsezko kontzeptu teorikoak ikasiko ditugu. Gaitasunak, adibidez, ahotsa sortzeko ardura duten organoak behar bezala kontrolatzeko gaitasuna, edo ahozko komunikazioa hobetzeko teknika egokiak aplikatzea, beldur eszenikoa gainditzeko eta adierazpen arina eta zehatza lortzeko. Ahozko diskurtso baten prosodiaren ezaugarriak ezagutzea ere bai, horiek praktikan aplikatu ahal izateko. Nori dago zuzendua? Ahozko adierazpena eta ahotsaren eraginkortasuna hobetu nahi duen edonori. Printzipioz ez dago aurrera baldintzarik. Jarrera desinhibitua behar da hori bai, ahozko komunikazioak eskaintzen dituen aukera guztiak indartzeko. 6 gai dira guztira. Lehenengoan, beldur eszenikoari buruz arituko gara, benetako arriskurik edo behintzat bizitza arriskurik ez duen egoera baten aurrean sentitzen dugun beldur, ikara edo urduritasun hori, hain hedatua dena, ia denok sufritzen duguna. Bigarren gaian, fonetikara egingo dugu hurbilketa, soinuen artikulazioa ezagutzea garrantzitsua bai da, ahozkera on baten izaera ulertzeko. Baita ere fonetika eta artearen arteko konexioa ikusiko dugu. Hirugarren gaian, ahotsaren ekoizpenari errepasoa egiten diogu. Askotan uste dugu, dena dakigula honi buruz, baina gure barrunbeak arakatzeak lagunduko gaitu, ere, ahotsari eragiten dioten zenbait faktore ulertzen adibidez, arnasketaren garrantzia. Laugarren gaian ikusiko dugu ahotsa hezitu daitekeela, baina noski, ahotsa hezitu daiteke. Eta bosgarrenean, ahotsaren ezaugarriak ikusiko ditugu, hau da, intentsitatea, iraupena, tonua eta timbrea. Garrantzitsua da tonua eta intentsitatea bereiztea adibidez. Ez da gauza bera. Lehenengoa hertziotan neurtzen da adibidez eta gure ahots korden araberakoa da, eta bigarrena intentsitatea, dezibeliotan neurtzen da, eta arnasketari dago lotuta. Hau da, airea botatzerakoan egiten dugun indarrak eragiten du batez ere. Azkenengo gaia oso polita da, eta garrantzitsua da lokuzio on bat lortzeko. Hau da, lokuzio erakargarria, intonazio biziorik gabekoa lortzeko. Prosodiak eta elementu prosodikoek osatzen dute gai hau. Hau da, intonazioa eta honen barne, tonemak, bestalde azentua edo enfasiaren garrantzia, eta erritmoa, hau da, gure ahozko diskurtsoan darabilgun abiadura hitz egiterakoan. Erritmorik onena, abiadura aldaketak dituena dela azpimarratzen da, batzuetan oso arin, beste batzuetan astiroago. Praktikari dagokionez, batez ere ahotsaren grabaketaren bidezko adierazpen ariketak eta ariketa prosodikoak proposatzen dira. Kasu gehienetan, ariketekin batera erreferentziazko audio fitxategi orientagarriak aurkeztuko dira. Asmoa hau da, hasiera batean, ariketak erreferentziazko fitxategia kontsultatu gabe egitea, ondoren, audioak behin entzun da, konparaketak egin daitezke, eta ikasleek ariketak errepikatuko dituzte erreferentziazko artxiboetan proposatzen diren ahots inflexioak aplikatuz. Gainera, ikastaroa amaitzean autoebaluaketa bat egiteko aukera dago kontzeptu teorikoetan oinarrituta. Eta hau da, gutxi gorabehera guk proposatzen dugun ikastaroaren laburpena. Mila esker.